etorri gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Eta mia muteatuta zaude. Xilduari. Bueno, esaten egon bezala. Igual hasieratik hasi Aztegia bada. berriz. Bai. Entzuten baldin badagoaten bat. Zuzenean zaudetenak batzutan gertatzen dianak. Hotxe bueltan. Bai. Ongi etorri gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri bideojoku zaleak Gamerauntziaren 5. denboraldiko 18. atalera. Honekin 115. atala da, eta astero bezala, astelenetan, Twitch kanalian izaten ga, zuzenean grabatzen saioa. Pero, aukera, aste arte gauian, entzuteko aukera izango duzue, naiz irratean, FM bitartez, eta nola ez, gero goiko plataformetan, e-books, Arrosa Sarea, Pertuf, YouTube, Spotify eta bestelakotan. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko, eta bertan parte hartu ahal izateko, daukazue gamerauntzia.eus webgunea, eta baita Gamerauntzia taldea Telegramen. Osartu eta gurekin kontaktuan jarri besterik ez daukazu. Neu Damian Baina betia naiz, eta nerekin dare, Aritzo Driosola, eta landen oso, eta haupa. Apa, bai. Atxalde hon. Eta, No, eurre... beti komenta... Bai, esan. Gero gotxu, ez? Irratsaio hartzeko. Bai. Hori, gaur ja hasi ga pixka komentatzen, badatozela, gauza hondiak, entzutia nahi dozunentzat, daukagu Switch VR-aren inguruko zerbait, PlayStationen zerbitzu jokuen beste bat, eta gero, euskarazko jokuren baten albiste bat, eta abera llegatzen gan, azkenean Landerren Marvel Rivalsen analizira, eta bestela igual aparte egin beharko dugu, webgunean edo ipintzeko, baina, bai, badaukagu gaur mamia, eta komentatzen zaun bezala Landerrek, igual luze joko dozku, bat ez bele lehengo Switchan albiste horrek. Así que, denbora galdu barik, kareta eta asingo ba. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Aurreko irratsaioan zurrumurru aurreratu gendun, eta, bete inda, ezta? Switch PC ezagutu dugu azkenik, Nintendoren eguneratze bat izeneko bitizo motxagaz, sagutxera mon bien pasan ostegunien. Esan egon inungo aurrerapenik, inungo teaserrik, etzalakorik, Nintendo ja zurrumurru horregaitzik elikatzen ibili izan, ez? Jakin ban sobran hype pioa dagoela, jenti esain egon zala. Eta batien, eguerdiko ordu bizetan, dizo hori kaleratu ban, bertan aurretik adierazi barik Switch PC-en ezer dala ez ezebez, bidizora sartu behar zinen, ez? Ikusteko kontsola barri bet aurkezten da bizela. Orduen nahiko aurkezpen edo argitalpen berezitxu izin dela esan behar da, ez? Normali noitxute gauz bideojokoen munduen. Alako teaser handizetara, jentien aurkezpenak besti eta alako konferentzia handizek edo. Eta ez da zen Nintendo kasu, baina egiz izan eskertu ditzen da alako aldaketa bat eta esango dugu, askar batien aurkeztie gailu barriz. Eta zer izango da? 2025 argitaratuko dela aipatu dabe, data zehatza eskaini barik geratu dire, baina, aurten bentzet helduko jakule. Eta bidizoan, aurreratzen dutzugu, ez da bela inungo azalpenik edo zehaztapenik eskaini hardware honen inguruen, baina, hanpore galdu barik az gaitezan datu ofizialakaz, ez? Gitxi gora bera, zurrumurrek aurreratzen duzkuna bete da. Switch originala horren arrakastatxo izatera eraman dabien oinarri guztizek mantenduko dauz Switch B barri honek. Hau da, kontsola hibrida izango da. Argita garbi izenetik hasitze, ez? Horre komentetan gendun. Ez gendule jakitzen Switch B, Super Nintendo Switch, beste izenen bat egongo zan. Baina... Baiz.
Zan. Sweet You. Switchi adibidez. Bai. Alakoren bat entzuteko aukerak egon ziren, baina ez, Nintendoko ingoan esan dugu, bueno, eurrekoan evoluzioa da, eurrekoan oinordekoa da, eskara lieko izenakaz, ez dugu inungo nasterik sortuko, eta besteri bari, Switch B, niri jate gustatzen horren beste izena, logoa ondino gitzi hau, bi handi horregaz horre Switchen logo ondoan. Baina, bueno, badoaz, eta bentsete evoluzio argi baten aurrin gauzela ikusi dugu, ez? Diseinu aldetik, bidizoa nahiko txulo dauz, zentzu horretan, nahiko txukune da, ze ikusten da, ez, lehenengo Switch originala agertzen da bidizoan bertan, eta alako digievoluzio bat ikusten goaz, pantailan, render nahiko txukun bategaz, diseinu eraberritu erakusteko. Argita garbi ikusten dana hasikeran, tamainia da, ez, handitxuitzen da, bai tableta bera, kontsoli bera izango zena, eta baitxe, beragaz doazen Joy-Con agintiek, nahiko nabarmen hasten dira, bidizan bertan. Eta horretaz aparte, originalan kolorien eskemiek jarraitzen deu, baina diseinu apalago bategaz, ez? Baltzada nagusioengoan, kontsolien, Steam Deckan antzadeko lasanlik, zentzu baten. Baina gero ikusten dira horrez, alako zetasun edo detaile gorri eta urtin batzuk, joysticken, Joy-Conan barruko partien, ez? Oso, nahiko txulo nitzako egizizan, guztiak, kontsola aldu hauen boten dagoela zentzu baten. Baina aldi berien, gero irakurri izadot, ez? Nintendok argi dekola, horre, aipatzen pasadan urteko finantza txostenien, gaur egungo publikoak, hainbat kontsola erosteko itxuri dekola, Switche bera, modelo berrizek, osagarri berrizek erosteko oitxuri hartu dagoela azken urtietan, Japonian hola zan aspalditzik, ez? Ze Game Boysek edo Nintendo DSek eta hainbat eukedote ziren etxe berien. Orduen nik uste dute baltzagaz hastien, nahiko erabaki hona dela, eukitzeko alako hasierako edo bertsio generiko esango dugu, eta gero jalduko dire, imaginitot, kolore desberdinek, detaile desberdinek, eta horrek gogo gehiago azaltzeko nahiko erabaki hona dela moten dugu. Imaginatzet, Lander, hau hola izanik, ez dituztela adiz PlayStation bostai egin zioten karkasa aldatu aitekela, eta imaginatzet ez dutela hori egingo, ez? Switch honekin? Ez dakitzek izan, ez dut uste. Steam Deckan be badago aukeri adibidez, baina lio bada hori den aldatzie, orduen... Hobe kontsola berri oso altzaltzea. Aurreko aldia, da saia, ze hor dago montauta Steam guztia. Hori da, igualoin barri zen OLEDien errezago da, baina landabe, ez dakit Nintendokoak horretan sartzeko asmorik euko da, ben? Nik uste errezago dela ez, kontsola osoa saldu. Errezo eta hobeto behintzat. Bai, nik uste dute erakortara jokatuko da, bela. Karo. Eta hor aldaketak jarraitu. Esan mian otzuen, manduen sistema berrisa engantxatzekoa. Nahi, bildur bat ematit, tipat zenbait umekin eta pixat traketzibilita momentu batzean ez ote zainingo bi mandoak separatuta pantaila lurrera erori edo. Neri be... Osa, iman oso potentia izan behar du, Pentsa. Hori, azaldu bengo dugu, zer dakarren berez. Hori. Bai, ez. Eneban nahi gain jartzerik, Lander, baina, bueno, zan komentatzea erren, Azaltzi erren, zeri buruz gabizen berbetan esken finien. Ondino ez da be ofizialki iragarri, zelan funtzineko da ben sistema barrizek, baina zurrumurutan etxun izan dugu baitze, imanak azetorko dela, ez? Ja, lehengo Switchen errai horrek alboratu ingo da bezala, Switch birako, eta mandoak, iman bidez, hor ikusten da Joy-Conan erdiko aldien, eta kontsolien erdiko aldien, lotzeko edo imana sartzeko sarrera bat edo gunetxu dauela, ez? Eta, horren ari aritxegaz, nahikoa doz, ez dakitz beste segurtasun neurririk egongo dan lotute mantentzeko edo, zozer. Baina... Imana baldin bada, ero tolerantzia oso gutxi daukala, Karo, luzetxu haua baldin bada bebai, azkenean sartuko dan zatisa, zenbata luzi haua, gehiago aguantatuko dago. Ikusiko dugu. Ze suposatzen horretarako preste gongo zela, zurin usun aritz, ezkenean umiek eta berabilko da geizen bat, orduen beti dago arrezku hori, ez? Soltetina edo... Baina, lehenengo Switchakin ere arazoak izan zituzten, mandoa sartzen mazenun, hau da, mandoa aukera zakazun, raietan alderantzizkoki sartzea, eta blokeatuta bezala geratzen zen mandoa. Eta jende asko kejatu zen gauzat izan zen. Haundia izan holitzateke lehenengoakin akatz hori egin, eta oraingoan akatz ezberdina, berriz akatza egitea.
imana oso errez soltatzen dela jartzea. Baita Eta ere gero, gauza da, bai. Japoniar umeak eta beste munduko umeak bastante ezberdina dira. Nik beti ikusi izan detenez, Japoniar jendeak ez da esango edukatuago dala, aunque bai, baina umea pixa Isilagoa lasaiagoa bai. dira. Eta lasaiagoak eta dira. Bai. Hainbeste traste ez daude, munduko beste toki batzutan gaudena bezala. Hortaz, Igual beste sistemaren bat eukiko da, bez? Baina esaten dut, imana naia esan da nola doian. Ez, hori ez da be, inundik inora ipatu bez, ez da imanak Ez izango que- ditzen bez, Ba hori da, igual heltzen dau beste modu batera, gero be, botoia dauzka alde horretan. Esaten dut, ez? Ze puntutarain erabili zen, que zirkuiteria bat eta iman potentiak eta dana bertan. Ez dakit. bueno, lehenokoa daukan bezala, pin batzu dauzka konektatzeko eta hortik informazio Askatzen guztia da, hori juten da. da. Hori zanik, nik uste, imanana edo, imanana esaten, porque efektu hori ematen dula, iman batekin atraitzen dula bezala. Eta gainera Hori lehenagotik entzun duguna aipatu bai, zalako, baita ere, zurmurra ontzalako. Imanaz gain baldin baukazu aukera nahi baduzu pestaina bat edo jarri eta blokeatzeko mekanikoki, ja perfecto izango litzake. Hartara, jendeak azkar kentzen dabiltzen nahi dunak eta zea, imanakin bakarrik ukitzea. Eta segurtasun pizka gehiago nahi duzune, pues pestaina bat aktibatu eta listo, blokeatuta getzen dara. Bai, gero horre, erraien aipatute be, esan bierra da zuk esan duzu, ez? Kontsolara konektatzekarakoan, okerrein ezkero, bloki itxezala. Baina beste roi antibezen baitza, soltetarakoan joikonak, egotezen aukeri ez, beste alako txapel bat jartzeko esango dugu, biloikonari, eroso hau jolastekoa ez. Eta horregaz be, gauza bera pasatzen zen, askotan bloki itxe ziren, zezen duen, claro, eskerreko mandoak berana aukitzen man, eskuinekoak berana, eta hor duen, askotan nasti egotezan ez. Oingoan ez dugu emoten alako ezer egongo danik, berak forma hobileuko da bela moten du, joikonak berez, oza, ez da bela txapelik bier. Eta ikusten da ez, handitxo da lagoitzik, botoiek be handiz hauek dizela ikusileik, adibidez. Orduan ikuste dut, zentzu horretan, joikona, bueno, hobetutako bertxino bat izango dela, Aparteek handiz hau dela, hori oso ondo otorko dela botoientzat, asko kesatu izan gara betidanik, Switch originalan joikonak oso txikitsu edizela jolasteko, eta gero palankak, botoiek eurek be azkenerako dezeroso haitzen dela bertan jolastia. Orduen ikuste dut handitxe horrek, bueno, askontzat oso positiboa izango dela orokorrien. Eta aia eslan fotxetan da. Lander ikusi deu, bueno, bideoa ikusten aizatenok, edo bestela trailerra intarten daukazute, ikusten da pantalla azten dela, beste zenbait ezaugarri. Jakin ditugu ze ezaugarri izango ditun Switch berriak? Hardware aldeteak igune da bidizan agertzen dena, hori bakarrik ez, hori bakarrik. Prentsa horrein ez da zera aipatzen. Orduen, bigarren USB-C sarrera bategaz etorko daingoan, Switchek bakarrak betzeman. Orduen ikuste dute nahiko eskertuko dela, edo zein gauza entxufe alizeteko egiz izan. Dokien dagoenien, edo bardintxo bestela beba ez da. Mundu eraman garrin irunkeran karretan badeko zu, bi aukera deko zu zor. Eta gero horretaz aparte, eskuineko joikonak, beste botoi misteriotsu bat deko. Horre, zurrumurru pilo egote ziren, aurretik be, errenderratan, filtrezinetan ikusten zan. Deitxo txien batzuek C botoia, baina zanbarik zer dan zehazki, batzun arabera lako komunitatientzako botoi bat izango da, rollo klipe partekatzeko, Discord moduko txatak eta alakoak aktibetako, baina ez da epatu ezer horren inguruen, orduan ez dugu besterik ezagutzen. Eta, bueno, horretaz aparte dakigune da, doka bera ez, zutik mantentzeko euskarri hori oingoan txikitsu hau edala, egiz esan, bolako borobiltxo hau izango da, akoplagailu hori, erosotxo hau erabiltzeko, gero stand modun erabiltzeko hori atzeko partiebe, OLEDien nahiko handitxo hau bezala, gero hori Switch originalien aspan oso ondo eusten kontsolie, baina oingoan ikusten da ez, Switch bi oso hartzen da bela atzetik, gero modu eraman garri zen mai baten gainen jartzeko adibidez. Hor nor aldaketa txikitxo jundire, fintzen juteko, etxetzen jundire, fintzen joateko Switch originala zana. Baina, zehaztapen aldetik, zelako potentzioko dauen, eta hori, gero sartu gara horretan, baina ofizialki ez dakigu ez. Potentzialdetik handituko zela imaginatzen, ze kontsolaren beheko partean eta goiko partean rejilla bastante irekitzen zaizkio. Horrek esan nahi du bero gehiago egongo dela barruan, eta horregatik bero hori atera berra dagoela eran batea. Era atera hau ona izaten da, zesan nahi du potentziaz igoengo dela eta definitiboki salto handi bat egongo dela. Rejilla horiek atera berri izan badizkiote, baina arazo iturri bat bezalari izaten da, ze zikina, sartu gaiteke, hautsa,
eta horrek ekartzen dituen ondorioak. Hortaz. Eta, bueno, claro, dudan esan daia, bideojokuen alorran sartzeko, esparrun sartzeko uni dabe bai, bakarra zagutu dugu, betzetan genuen ezken dule bat behikusiko, arkizun honetan, baina Mario Kart barri bet erakutsi dabe, ezer aipatu barik, ez dakigu Mario Kart pederatzi izango dan, ez dakigu zer dan zehazki, eta irudi pare bat bakarrik agertu dire, ageri direz, grafiko pizkato biek deko zela, igual, besteri barik ikusitxe ez dago emoten, horren besteko jauzitze dagoenik, baina alderatu eskero Mario Kart sortzi delak segaz, bai, ikusten da, personalizek eta roboto dauzela enge, zirkuituek agartzen da zirkuituek bentsetalako basamortu kirotxi edekon kokaleku bet, handizago da moten dugu, orduen, suposatzen dugu hor aldaketak etorko dizela, igual hori da, bertzino barri honen barritxasune, zirkuito handizetan ibiliko garela edo, ez dakigu. Baina bai erakusten dugu alako estetika kartun hau bat edo, marrazki bizidunan estetika handizago, estilizago, ez dakizela esan. Igual Marion eta Luigin da honetan ez da horren beste nabari, baina hortik atzetik agari da Donkey Kong, eta bueno, ikuste basu bere diseinuen nahiko, bueno, marrazki bizidunena egitzen, orokorrien. Osake, bai egongo dira aldaketatxu batzuk suposatzen dugu. Eta hortaz aparte, zer aldugu zen Mario Kartoneri buruz, lasterketi hasteko puntuen, helmugako puntuen, lurreko kotxiek hasteko lekuetan, 24 gidarentzako leku ageri da, osake, igual hori izango da beste aldaketan dibet, zirkuito handizauek, eta aldi berien, parrilla handizaue baitza gidarizena. Baina ez dakigu seguru, Nintendo ez dago aipatu ezebez, orduen, itxaronen birko dugu momentuz, Mario Kart parri hau ganoraz ezagutu alizeteko. Pena, nik nahiko nuen jolas besten bat ikusi Mario Kart hau ez dana. Bueno, notiz pozgarria da, Mario Kart berri bat egitea, baina besten bat ikusi nahiko nuen jakiteko Switch berri honen potentzia ze puntutaraino iritsi diteken. Zelandarrak esan duen bezala ez. Mario Kart honetan ikusten da Mario Kart 8 Switchekoa baino hobeto dagoela, baina diferentzia ez da handia espero degun saltoa justifikatuko lukeena, esan daitekena. Hortaz, baitxe hori ez da azken finen, ez da geri zuzeneko pantailan bez, atzien ikusten da. Mario Karten irudize, gero YouTube kompresioa da sartzen da hortartien, baina, bueno, ganoraz ikusti efalte asko, eta baitxe, joku potentia horren bat dauen hortik, benetan jakitzeko ez, noraino heldu bat da, edo. Gero, joku kasgarra itxute, retro bat eragarritasunari buruzko azalpen txiki bat ageri da bidizen amaieran, Sutaro Furukawa zuzendarizek aspaldi izaten manez, Switch bize retro bat eragarri izango zala. Baina beste informazio txiki bat eskaini duzkue, esanez, Nintendo Switch biko joko esklusiboak jokatzeko gai dela, bere joku esklusiboak jokatzeko gai da, baita Nintendo Switch originaleko tituluak ere. Hori jakin gendun, baina apurruek ez eusakon dute, Switch originalan joku fisikoak, kartutxoak erabiltzeko aukeri egongo da bertan, eta baitze joku digitalak bai. Orduen, beti epatzen genduen, Nintendo beti zen da retro bat eragarritasun aldekoa, baina argitagarri erabaki dabe Switch bizegaz, jarrai kortasun horien motie, eurreko kontsolako publiko zabal hori, horren potente hori, eruteko kontsola berrira. Erabaki oso aproposa nire ustez. Hori izan, zalantza hundia, nik uste dugu unkana. Osea, esatot, bentsat gai hortan, retro bat eragarria bai, benetan importantia esan hori fizikoki mantentzia. Alan dabe, aipatzen dabe, hor asteriskoagaz, behien. Joku zehatz batzuk ez dizela batera garrezek izango. Ez da bezehazten zeintzuk, baina suposatzen dugu izango dizela hardware aldetik mugak dekizenak eta alako gauzek. Adibidez, Nintendo Labo aipatu izan da, zala gogan badeko zualako esperimentuen eta errealitate virtualan kakotxartien jokutsu bat Nintendo kareratu bana. Eta, bueno, kitzen bazen balako, Switche begizen aurrein jartzeko kasko moduko bat, karo, Switch bizi handizago izen da, igual ez dugu balizoko horregaz, edo Ring Fit Adventures, hau kirolaitzeko joku mitikoa, horrek bere joikonak eta olako erastun baten sartzeko aukeri ukitzen ban, orduen joikon handizago izen da, igual ez sartuko. Suposatzen dugu alako gauzek izango dizela, baina barriro itxaronen berko da ganoraz ezagutzeko. Baitera ikusi beharkoa, third partien jolasa ze puntutaraino batera errek izan daitezken, ez? Azken finean hori Nintendoren eskutan guztiz ez da gauza bat da. Eta oso kontinuista aldima da sistema sistema operatiboan aldetik, bai,
bai, ez da zeltasun handia, inkluso igual aldaketarik ez dagoen behar, baina agian zenbait garatzeentzat komplikatu izalezke, eta horiek izalezke baitare garantizatzen ez dituzten jolasak. Ba, ez dakit. Eta gero, tasiok itzen dago txatean komentario bi, baina, bueno, bat, justo honekin lotuta doiana, ez? Eta da, Switch Biko joku fisikoa B, kartutxo formatu berdina eukiko da ben, ez? Hori ez dakite dakigun, ezkenien zuluan neurtuta renderran eta baten batek ez dakite begiratuko zeban. Karo, egingo dituen joku berriak behirtengo die kartutxo formatu berdinakin. Bakarri dago kompatibiladerako lagata. Arrituko ninduke ueko hori lagatzea kompatibilidadeko bakarrik, eta segitzea formatu bera ondo funtzionatu dietena. Bueno, baina kartutxoak azukitzen bizin arazoak, ez? Memoria aldetik nahiko urri geratzen ziren, orduen joku batzutan hor Switcheko kartutxo originalak eta espien balizo, edo garatzaileek lan asko enbierbien joku ebera sartzeko. Orduan ez dakitze. Leku aldetik, ez da lehenengo biderra ikusten dugunen, Nintendon eramangarri batek bi kartutxo desberdinentzako zuloa degizela, sarrera dekozela. Adibidez, Nintendo DSiek bere kartutxo finentzako leku ukitzen man, eta gero beko aldien, Game Boy Advanceko kartutxo antizentzako txoko bat eukitzen man, orduen. Igual, auskalo, egongo da lako, edo igual hautagaiuren bat, edo Switcheko kartutxo originalak Switch bizin sartzeko. Ez da itziarik ez, hori ikusko. Eta, bueno, aipatzearen, ez da, hau da gitxi gora bera erakusi da bena bidizoan, baina beste datu txiki bat itxi dozkue. Etorkizunien informazio gehiago egongo dela esanez, bukatu bien aurkezpen txiki hau. Eta dati jarri beda bai, apirilak bizen, Nintendo Direct berezi bat egongo da, ja ganoraz aurkezteko Switch bi hau. Suposatzen dugu hor, falta izen datu danak emongo da bezala, argitaratze datie, presizoa, hori bestakigula, eta oso garrantzitsu da. Jokuek, segureniko egongo da, ezta, bidizo laburren bat, edo auskalo, edo bestelako bidizo luze bat hainbat aurkezpenagaz da erakarpenegaz, jokuek ezagutzeko, ia zer helduko dan, eta euren esklusibak be zeintzuk izango dizen, klaro. Eta espezifikazio teknikoak. Claro. Bueno, hori ez da bezaztuko guztiz, imagineta hot, azkenien, Nintendo nahiko izile ezeten da horretan, baina bai. Igual bideoan ez dute ateratzen espezifikazio teknikoak zein diatze. Nintendoren publiko, igual euneko 70 eta motzai naiz gehatzen irupito inporta zaizkio, espezifikazio teknikoa zein dian. Baina igual prentza oharrean, hor igual atera ezakti informazioa landar. Eske prentza horren ez da ipatzen ez ebez. Orduen, gero, hostien, ez dakitxe egongo da. Nik uste Nintendo ez dala izeten, espezifikazio teknikoak olan zehatz mehatatatekoak. Esango dutxu, dekogu Nvidia prozesadore bat, baina hori, customa, listo. Txusango apenas ezer, igual gero erloju edo talakoa justuen esango dutxuz, baina nahiko izilek izaten dira zentsu horretan. Vamos, Txinako fabrika batetik ez bat ateratzen informazioa. Egongo da, gero egongo da, seguru baietz, baina Nintendo ez izaten horretan sartzeko normalien. Igual oini garaizik aldatu dira eta ja jentiek informazio hori gudeu, datu gorreine gure deuz potentzizenak, eta eskaintzen deuz, baina ez dakit. Pantaila kalkulatute zenbat atzbete izan lehizken? Untxego horretara ez, ja, esan da ofizialki Nintendo esan jabezen datuek eta, zurrumurruen eta hor dagoan esparrure sartzeko momentu da. Eta horregaz eziko gara nahi bat dezu, diseinutik, aspalden txugen duen, 8 azbeteko pantaila izango zala. Eta egiz izan, bai, moten du bai ez, alako sozer zelekela bidizo ikusitxe, ze Switch originalak 6,2 azbeteko pantaila edeko, hori dela agertzen dana bidizan uste, okerspan abilen. Eta gero OLED bertsinoak, barrez hauek 7 azbeteko deko. Orduen, eiate erokeri bat iruditzen ez, 8 azbeteko pantaila batera heltzia. Batez be, horren meile badan, ez, Switch bize, originalan moduen. Igual, lantxine esaten gendun larra handiz izango zen, baina gaur egun ikusitxe beste gailu batzuk, nik uste dute Nintendo kaldabela bota olako bat. Zango zinuke hau, Steam Deckari esker dala, bai, ez? Bueno, ez esker, baina horren beste traste egon direi atxinatar eta bar Android sistemara gileka eta horren handize izenak, zaitxik ez? Ez troleatzea baita izan, bai. Baitare, pantailaen prezioa determinatuta goten da merkatuan fabrikatzera zehoituta hon. Hau da, gaur egun askotan topatuko dituzue, 55 atzbeteko telebista bat,
agian merkeagoa dela 42 atzbetekoa baino. Zegatik 55ko panela gehiago fabrikatzen dialako, hortaz, 42koa gehiago kostatzen dela. Hortaz hau esanik, 8 pulgadako pantaiak agian gehiago fabrikatzen dira, 6, pikoa baino, seguramente. Hortaz, igual merkeago atera dizaiok, eta erabiltzaileek pantaila handiago eskintzen diozu, ez? Baina erak eskatuko dabe, erentzat egitea, ez da behingo estandar bat hartu. Oye, Steam Deckan kasu, barrio troleora buelteta hori zen, Osa, hartu bien 16-10-eko formatu hori, ze merkien aurteta jakien. Tabletako lako tamaino ukitzen bielako. Pantaiak amedida uste ez diala fabrikatzen, Hau da, pantaiak telebistan eta berez panel oso handi batzuk egiten dira, eta gero hori moztu egiten dira, toki batzutatik. Eta hortik ateatzen dira, 55koa, 65 bat, eta ez dakit beste pulgada batzuk. Eta horregatik batzuk estandar edo mozte hortatik kanpo daudenak garestiago izaten dira. Horregatik da, guztia. Hortaz. Bueno, 8 bete ja aldaketa potentia. Zehatzen bat dauka, Steam Deckak? Esan duzulan? OLEDak 7,4. Hori da. Eta bestiak, zen badauka? 7 uste dizela bestie, bai. Vale. Karo, Steam Decka berez asko handiz hau da... Katxarroa bera, bai. 20, potolo hau da, orokorrien. Orduen ikusten Switches, hortzikoa, txulo gongo dara ondo. Erosoa izango zen, aipatu dutena ez, botoiek eta handiz hauek zeti asko eskartuko da. Orduen, esango horrek ondoin da bela. Pantai aldetik, justo lehentazioak aipatzen manez, esaten da baina gaitxik ez dela OLED pantai izango, barriro LCD-ra itxuliko dizela, keston peni izango esan egiz izan, ze kalitate jauzi nabarmena dau, pantai aldetik bestera. Baina, bueno, hasi zango txu, eta azkenien Switch B OLED bat egon bierko da atorkizunien, da horretaz aprobetxeko dire, eta segurunik holan hasiko gara. Beira, gaztezkek txatean idazten digu, eta behakin oso adoz nago, aurkeztu zutenan bideoa. Fijatu nintzen, eta zanun, Switch originalak pantaiaren marko ze potoloa dauzkan. Eta gaztezkek esaten du betare hori, markoa oso potoloa iruditzen zaiola berrian, askoz finago espero zula. Eta nik ere bai, pentsatzen nun, ze aukitzen duna, pantaian inguruan bizela deitzen dena, asko txiki hau izango zela, baina ez, bastante handia dauka oraingoak, Hortaz... Ja, ez dakit azkenien egongo da arrazoi hori ma segurunik, baina... A ber, ekonomikoa, Baki bizel zenbat eta txikia hain, askoz garestioa da la pantalla, hortaz. Guztia ezin. Eta apurtzeko berreza azkenien, ez? Igual dan aurti doia, ez? Azkenean ajusta bia presio bat. Aurrera hinde, beste datu kurioso bat, hau bezurromurutan aipatzen zen, eta bidizon, keinu txikitzu betetzen dabe, ez dakik gule benetan noran izango da, ez? Baina joiko nagintiek, funtzionalitate bitxi eta berezi bat euki aldabe, sagun moduen erabiltziena. Hor momentu baten ikusitzen da, zelan mai gainetik akotxartien arrastatzen da bizen, joikonak. Eta aurretik baipatzen aukera hori, igual zala, baten batek bidizio ikusko bala filtrazioaren bat, eta hortik atara bala datu hau. Baina, esalek, olako nabigatzeko edo jokuren baten modu bereziren batera erabiltzeko saguen aukera hori, auskalo, ikusko dugu. Hori ikusitan haukan? Ez da erosoa ematen, benetan. Baina, bueno, ez dakit. Ikusin behar. Ikusi nun hori izan, mandoak juteana, baina ez nun link hori egin bentalki, xagu ezela funtzionatu helko zuluela, baina, bueno, egia da zenbait jolasetako, gian, balio izan dezakela. Ez dakit, shooterren bat ateratzen badute adibidez bat, Switchen, Fortnite gogoratzen dit, xaguak konektatu alizatea, joikona bera, edo baitare USB-C izanik, xaguak konektatu alizatea eta funtzionatzea. Hori puntazoa litzake. Ez da hit. Zeleik, azkenien, justo asko entzun izan dana Switch bizigaz da hori, ez? Kontinuisti zela Nintendokoak, ja Nintendo sarra sormenari bederatutakoa hilein dala, ez teki ezer berezirik, ez? Wiizen mandoan moduen, edo Wii Uen tableto mandoa, irudimentzioak, hori da nahi alboratuen da bela. Bueno, igual hau izan da heleke, ez? Azkenengo erasatxu bet, edo bestela osagarri pila, gondi beste periferiko pila eta horrekin gauza bera egin, Nik entzun dut eukiko da bela zerbait gehiago bai, Jendia bentsat espero da bela. Orokorrian eukitzia beste zerbait.
Azkenean ez, Nintendo beti saiatzen da konsolekin ez zeozetan innovatzen eta askotan izaten da erabileran eta ez dakit. Nire ustez eren txeko marka bai da eta saiatuko dira zerbaitetan. Bai, aldi berien, erabilera berezi horrek hainbat arazo ekarri dutzi, ez? Bai. Adibid, batezpe joku sarrak kontsola barreztera arunkeran, ez? Ondin ez dugu ikusi Nintendo DS-eko jokue kontsola virtualien, azken finean Nintendo DS emuletio horrez da, Nintendo kure barekin goban, baina bi pantailan asuntoa, gero mikrofona talako beste gozatxu berabiltzen biezan, pantaia kiztie baitze, puzle batzutzako adibidez. Orduen horrek arazo pila dakaz, uizegaz bere gauza bera, bere mandoa gaitzik joku sarrak moldatu egin behar modu berez izen, zutxera eruteko. Eta, klaro, gaur egun, Nintendo horretaz bizi da, joku sarrak saltziez bai, eta nik uste askoz aproposa doa laurentzat, kontsola oinarrizkoak atati, esango dugu, inungo ezaugarri berezirik barik, gero aurreko belaunaldi batzutan alik eta arrazen erabiltzeko, portietako. Gaina, ez zet irutzen ze aspektutan innovatu alko luketen kontrolatik. Agian, eta zerbe botatze aldera, kamera bat izatea, aurreko kamera bat izatea, eta horrekin rekonozimendu faziala edo gestuen... Kinect. Rekonozimendu... Bueno, bai, baina baki beste zenbait kamerata erabilizan diala rekonozimendu zeharako eta... Gero mundu guztiak ipintzeko zinta islantia bai, hori bai, Privazitate aldetik. Jo, ez dakit, bai. Bai, izaten da bana norbaitek, txatian, erabilera berria Switch View konsolarekin etorriko dala. Bueno, ikusiko dugu. Potentzia aldetik, areitzu bizera lapurri zaztapenan bile, hori filtre da, gero euskalo, hemen, bai ez dakigule benetako datu da edo ez, baina bai intzuken duen aspaldi, Nvidian Tegra T berreundagoita meretzi prozesadori etorko zela, eurentzako presteta, eurentzako moldatute. Astion Digital Foundryk atara da ben artikuloan be, hau aipatzen da barriro, osake, suposatzen dugu piso apurro badekola datu honek, filtrazio honek. Eta memoria aldetik, 12 GB RAM-egaz etorko dela aipatzen da batzuek, osake ia. Horregaz, dinoenez, PlayStation 4 edo Xbox One kontsolan parera alduko zen, potentzia aldetik, ez potentzia gordine, baina errendimendu aldetik antzeran ebilerako zen. Baina gero, klaro, gaur egungo saugarri edo teknologi barrez edeko guz, batez be, eskalatxe teknologizek, eta Nvidian prozesadore bat izen da, aipatzen da, igual DLSS edo antzeko eskalatxe teknologiren bat erabiliko dabela Switch bi honek. Eta, klaro, horregaz, zesango dutxot, igual lagai gaur egungo multiplataformak geizenak edo izedanak mugitzeko, ez? Ja, Switchegaz ikusten gendun, PlayStation 4ko belaunaldiko joku pentsa ezin asko eruti lortu biela, ez? Deutzi herriru eta alakoak. Orduen Switch birako auskalo, itxe edo zer eruteko preste gongo dira, jaratzaiek. Bai, grafikoa pixa gesten baituzte. PlayStation 4, Xbox One eko potentzia 12 GB RAM izanik, nik uste posible dela. Ez da erraza izango, jolas asko eramatea, baina posible bai. Baina ikustu hori, ikusitxe ez talagon apenas jauzirik oingo belaunaldi zen, PlayStation 5-eko da Xbox Serieseko joku geizenak eureko belaunaldi zen kaleratzen dire bai. Hori da. Nahiko errezdeko Switch bi batek mugatute, ez grafikoak basuen edo oso basuen jarritze, baina mugitxiko nedanak. Orduen horrei lotute, hori ez, Mario Kart barriz ezagutu dugu, ez dakigu kontsoligaz merkaturatuko dan, hori besta bai patu. Normalena da, pentseti bai ez, baina bai bada egitze, Switch originalan iragarpenian, Super Mario Odyssey ikusi gendun, antzeran, olako 5 segundo eta listo. Eta hor, mundu guzti pentseta ban, ez? Mario barriz helduko da Switche, baina gero zango zabe hori paseu, estrenesan urterdi berandu hau. Osak, igual, Mario Karteri ikusteko be, 2026ra edo ondino berandu itxeran bierko dugu, espero dugu nesetz. Baina beste joku batzuk be, basan leke iragarritze dauzela, ez, Switcherako. Ze 2025-en Metroid Prime 4 eta Pokémon Legends Z iragarritze egon dire Switch originalerako. Eta, karo, Switch birako be, helduko dire kasu hortan, retro batera garretosun horregaz, kontsola barri zen be, jolasteko aukeri egongo da. Orduen zalantzi zein da, ia Switch bi honek hobetutako bertsinoak eukiko badeuz. Errendimendue, bere izmena, horretarako kartutxo bereziek atako da bezan, besterik barik Switch bateko kartutxak sartunde
hobeto jolastuko dugu zen. Ia hor ze pasetan dan, ia horri buruzko informazioa moten dozkuen apirilaren bizen. Baina espero baietz azken finen, ikusi dugu, PlayStation 5 Pro, Xbox One izabai egotezan, gauza bera etxen bana, azkenien kontsola sarreko, naiz eta belaunaldi berekoa izen, jokuek grafiko biekaz mobitzeko aukera hori eskaintzen ban, osak ia Switchek bizek gauza bera etxen da. Eta joku sarrakaz gauza bera, ia Switcheko joku originalak hobeto mobitzeko aukera hori dekon, 2023ko Gamescom asokan, teitzi zen atzien, supostamente Nintendok erakutsi ban demo tekniko bat, Switch bizena, kontsolera ez erakutsi barik, baina bai joku bat mobitzen. Eta joku hori izan, The Legend of Zelda Breath of the Wild. Antzadan ez, laukan edo aipatzen bien, itxurri batzuk, 60 FPS-etan, ez dakigu egizetan. Baina igual alako gauza gehiago ikusten goaz, eta nik uste dut oso ondo torko jakola, batez publiko sarra, kontsola barri eruteko, Zelda horrek 30 FPS-etan sufritzen, ibeltzi zirela Switchien, Switch bizen ganoraz jolastu alizeti, eskartzeko izango da. Lander, ez dugu aipatu, baina orain esan dezula laukarena eta gogoratu nez, pantaila handitzen da, erresoluzioa zurrumurrorik badago? Nik uste 1080p minimo askatu horreko litzaiokela. Minimo, jo, asko duen hori ez aspirean da hogei pantaientzat, eta gero ja telebistara konekta, auskalo, DLSS egaz, bai, laukara joan. Baina oraingoak ez aspirean da hogei dauzka Switch lehenengoak ez, pantaia? Bai, baina hor gero beste faktore batzu sartzen dire ez, baterize, sortziaz beteko pantaia baten 1080 bier dozuz. A ber, DLSS sartzen bai duzu. Triplea jokua bat olako eramangarri batean, baterizia etaratzeko modu errezena pantaiatik etaratzea da. Claro. Baina, bentsat aukera egotia, ez dakit. Sakrifikatu, ero, ez dakit. Bueno, gaur egun kontsolatan ikusten gabiz, PlayStation 5 eta aukera grafiko desberdinek eskatzen da bezala. Igual, lehitzen da balako zozer. Eta, bueno, Switch originalan behazkenien tokan edo modu eramangarrezen jolastia desberdina, batxetan berez bena aragotu itzen dago, por ejemplo. Zazpiren dago itxik 1080 Orduen igual antzeko kasuren bat ikusten dugu, DLSS gaz edo auskalo. Betzen enez, Nintendo Switchen bateria ze gaitasun daukean konparatzeko gaur egungo mugikor ohiko batekin. Hortaz, Nintendo Switcha dauka 4300 miliamperio ordu. Vale. Eta bai, mugikor bate 5.000 inguru. 4.000 eta 6.000 artia, no? Bai, 6.000koak eta ikusi izan ditut. Bai. Eta bera, mugikorra askoz txikiagoa da eta finagoa da. Hortaz, nik uste Nintendo Switch berria baterian, bueno, espero dut bastante astea. Orain 4.000 bat imauzka, nik 8.000 inguruan esperoko nuke. Baina, karo, a ber, ez dakit. Pero pizue eta dana beho. Hori da. Bai, baina ezke pantaia handitzen... Pizuriek egin da baterizek eitxe dutxo, bai. Bai, baina pantaia handitzen maezu eta bateri berdine mantentzen maezu. Bai. Ezke... Hori bai. Bai, hemen gaztezkek aipatzen deutxatien, ez? PS4 baten potentzize badauka, bateria handi zeuki birko deu. Bai, zalantzari parik. Bai, baina... Azkenean ez da potentzio gordina, ez da gauza bera, baina... Ez dinen bate 5.300. Eta joku batzukin ordu eta erdi inguru aguantatzen dutu. Bai, baina pentsatu erdeu, txipak PS4 eukiko zuna baino nanometro txikiagoetan erabilita, transistoreak, kontsumo txikiagoa daukatela. Eta optimizatu hau dela, hortaz. Balantze hori egitea oso zaila da, determinatzeko zenbateko bateria izan behar duen, eta... Eta ze... GPU-ak, 5 nanometre pintzen dago. Ez dakit. Ez behiratu Nvidia... Ikustia, Tegra originala, eta, esango dut zuet, baina bai, emoten dago oso txikixa dela, así que... Bai, 5 nanometre pintzen dago. Tegra T289. Hoitxu. Así que, bueno, a ver. Eta, bueno, azkenien bez... Beste batzut, a ver, leku batzutan irakortzen da sortzi, beste batzutan 5, baina alatabe oso txikixa bentatzen jat, eta gero, bai, emoten da potentzialdetik apostua dagoela. Gainera orain, etzeago horatzen Lander, uste, ez da, berrin baten ekarri genuen, mugikorren bat aurkeztu zutenean, erakutsi zutela, ez da, ize jola zen mugikorrean ejekutatzen?
Osa, zan AAA bat, ordenailu eta kontsola tarako Bueno, gaur egun iPhoneak mugitzen da, ez? Resident Evil barrezek eta badoz bertxinak etarako gauzak, orduan. Baina beste bat zan atera zutena, enez goratzen. Baina, bueno. Jo, ostras, Resident Evil lau oso potentia da. Bai. Baina zanen Android bat zan, eta enez goratzen zan. Baina, bueno, zera, ja mugikorrak inguru hortan baldin babiltza, oza, Switchei gauza gehiago espero da izela. Karo, gero zu kontutan eki mugiko asko ja 1000 euroti pasatzen dira. Bueno, bai, hori ere bai, Bai, ulatzen dut. Bai, eta gero bateria aldetik be, oza, ez dela bakarrik bateri handiz hau eukitzi baizik eta gero jokuek modatute dauz hortarako, ez da Steam Deck aukitzi elez nun, ez dauz inundik inora bez presteta, ez? Steam Decka da, suposatzen dut orduena hori badaukazula, eta hemen funtziona bitxen dut, eta sorionak, baina, karo, optimizazioan nun dago, orokorrian ez da existitzen. Bueno, DLSS-a hortako daukazu, ez? Bai, baina, karo, optimizazio guztia zukitzen dozu eskuz. Eta askotan bez, takizu, onjokan falta jako, ez? Steam Decka inibentza dakitzetenez, komunitatean konfigurazio guztia kargatzeko aukera bat edo. Ondo gongo litzake, Esatia, setting guztiak ipini optimizatzeko joku honen erabilera. Ezkenean zuk zuria itzen dozu, baina ez dago geisteko aukerarik, nahi dakitzetenez, ez badago ipinita plugin bitartez edo, Lander? Ez dut uste, ez? Bai, hori zen. Jokuek hori modatuz egon da, ikusko dugu, Switch originalan baterizek mordu pila geraton dezak izan astakeri behar da, dekozen jokuetarako. Osa, que Switch bizen antzeko zozer espero dut, bota 4 ordu jokuetan eta lako gauzak, hori oso ondo dauela uste dut, sobran. Eta gero hori bidai oso luzea baldin badaukazu, eta bateria korzen nahi baldin badozu, igual beste jokuren bat tokatze jatu. Hori jakin behar oso ekonomizatzen. Beti jokatu behar solako gauzakaz, bai. Eta azkenengo ataltxo prestetena zurrumorruna, datiena eta presizona. Hori da, ez datutin galderarik, honegaitik, jakin da izan. Ze pentate gatoso klabia, ikusi dugu olako teaser txiki bat, baina eski onjokan ez da, eta oin irtengo da Switcha, ez da, eta oin zer. Bueno, data bat emate dute amaieran, ez? 2025. Ez baino bate dute apirillak bia, hor zerbait egongo dala. Apirilla bian ze dago. Aurkezpen ofiziala pentsatzen izango dala. Hori komente dugu, aurkezpen ofiziala izango da, Nintendo Directa, besterik parik. Baina, gero beste gozatxu bet iragarri dabe Nintendokoak, dala nazioarteko bira bat, kontsolie basuzenien probatzeko. Aprilaren 4 hasiko dabe, New Yorken eta Parisen. Eta gitxienez, soinoko beste leku batzu dauz iragartzeko, ekainaren batera arte irango dugu bira honek, egun horretan Seultik paseko dire. Orduen, bira hori kontuten hartunde, badakizu horrebiliko dire edabide danak, youtuber danak, influencer danak probetan, marketing topera ebilko da mobitzen, osake, petxen da jogu, izez egizen urteko dala, osake, ekaina aldera ikustiena, zurmur askok aipatzen dabe, holan izango dela, eta nik uste nahiko data proposa dela, ekainen, dala topera da bienen mobitzen, eta jabete horretan, igual, ikusi eginke. Ostien bada, karo, ja uda garaien sartzen gara, ustai eta guztu ez dire izeten hilabete potentie bideojokuntzan normalien, ez dagote salmentan dirik. Orduen, ez dut uste hor ikusko dugunik. Osak, ez badan ekainien, seguronik urte bukaerara... Gabonetako... Kampainerako, ez? Iraia urrize, azaroa, auskalo. Eta, klaro, beste zalantzen handize da presizoana. Ez da bai bat ezebez, gaur egun Switch OLEDak adibidez, bere merki autopeleke, baina presizo ofiziala 350 eurokoa da. Osak, klaro, Switch bize bai ala bai, garestizako izen bier da. Eta entzun izen dugune da zarien, 400 euro bueltan esterneko sala, nik uste nahiko presizoa proposa dela, kontu den hartun de Switch originala 320 edo 10, ez da izan baten estrenesan, orduen. Ja, 7 urtez, pasei izela kontu den hartun de, 400 eurotan estrenetie, egokiz izango zen, baina ia zerratoren. Presio logikoa da. Osa, que bueno, esan eta gero, nire ustez, zuk esan dozuna klabia da, oso margen gutxi duke jolasteko. Da, OLED baino gehiago, baina nire ustez mantendu bia PlayStationetik bera. Hori da. Psikologikoki be jendiantzat bada, olako langa bat badago. Eta interesatu dutela, jolazak garestitu ingo dituztela. Hortaz, kontsolare asko ezin dute ego, bestela jendea izango blako,
Kontsola pilatu zait, bai. jolasak egiten zaizkit, Mhm. Nintendok bere Mira, sartzeko erraztasun hori ukidun karakteristika hori galtzen badu. Gainera, claro. nik ezagutzen do jende asko daukana, Switcha eta Switch Litea adibidez, bixak. Ez? Eta azkenean gero, dirutxo bala dozu. Baina, psikologikamente di gauza txikiagoak erosten zabizena, merkiagoak. Ja. Gainera, claro, Switch biko joku asko, Switch originalen bejolastu halko dire, indie pilloa talako gozek, edo bestelako jokuek, Baina ez da izango atzera kompatiblea, ez? Ez, baina atako dabe Switcherako eta Switch birako berzino bai, seguru baietz, ikusi zindugu modun PlayStation lauko jokuekaz eta Xbox One-ekoakaz. Azken finean, Switchen erabiltzaileek 156 milioi dire. Eta bai, hasiko dire pasetan apurka-apurke, baina nik uste dute garatzaileri jokuen enpresa handizeri, komeniakiela, bizintzako berzinoak egotie. Eta, klaro, suposatzeot, Switch originalan preciso gabe sozer merketuko dala, hau estrenetan danien, edo salmenta pila hongo dire, bigarren eskuko perkatu pila hongo da. Orduen eiakiko meni, bigarrena laurenetik askozu gorau estrenetie, ez dela jenti originalan geratuko da. Nik uste apirilak biko aurkezpen horretan, baita anuntziatuko utela zentzun bezala Switch originalan prezioan jetxiera. Eta espero prezio jetxiera substantzial bat izateko, estoko hori guztia, ja dendetatik endu horra daukatelako. Ze ez da egokia izaten, eukitzea Switch pila eta aldi berean alboan lehenoko Switcha saltzen, merkeago. Eta hori bakarrik, nik uste nahi da bela historiko kontsolarik saldu nahi zeti Switch. Eta hori lortzeko zutin josu ningu dala, eta merketu. Switcha, lehengoa. Bai, lehengoa. Ja, osea, que falta 10 milioi horrek PlayStation 2 errepatzeko. Claro. Zenbat milioi falta zezkio? Amarero. 160 milioi saldu bazen Play bizia guztiot, hori da laskenengo datu ofiziala. Ba, mala guen di. Asko da, baina igual lortzen da. Bai. Eta hori zizen da gitxo gara bera, Switch bizien aurkezpena, gero bai, aipatu behar beste datu txikitzu bet Nintendo gaz loturi dekona, otxailaren 27 zen, eta urtero lez, Pokemon Red eta Blue, Pokemon Gorrize eta urdinen, berez Green, ez? Destino japoniarran, urte hurrena, 29. urte hurrena izango da urten, eta bazelan ez, jazida entzuten zurumurruk Pokemon Presents aurkezpena ingo da bela egun horretan, eta segurenik Pokemon Legends ZA hau aipatu dugune, Switch birako izango dana baitze, ikusko dugule bertan. Ara, nik uste, 29. urte hurrena izan da Pokemon Gorria eta Urdinana, ez dutela 2008an aterako, baizik eta urte bete berandua ateratzeko. 30. urte hurrenakin batera koinzidituko dutela. Logika hori izateit. Bestela 30. urte hurrenien remake bat lehenengo bizina parriro, eta listo, Bueno, baitaren. A ber, ez dut gauza gehiago espero, egingo Nintendo. Bueno, Nintendo ez, Game Freakek. Zen Nintendo ez da Pokemonen ardura nagusia. Baina, bueno. Bueno, parekatuta dauz, irurek. Ez da bat akzedun nagusize, osea, Nintendok beharrue badeko. Bai, baina Nintendoren joglasen produkzio kalitatea konparatzen duzu Pokemonenakin eta oso ezberdina da. Ja. Hori zau izan da gitxo gara bera Switch bizen, orteko albizti izango zena ez, gitxo gara bera, bideojoko munduen. Zan dugune, aurten estrenekoa, 2025, baina apirilak bira arte itxaron bierko dugu, informazio guztiz ezagutzeko Nintendo Direct aurkezpenan bidez. Hori da, eta Switcharen albiste honekin Marvel Rivalsen analizia horrekorako lagaiako gula pentsatzen du, azkenean arrazoia zeuk, Lander, 45 minutu ebiliga honi bueltaka. Baina, bueno, egia esan, hori, ostegunetik ez, komentatzen genbizen gauza die, bai webgunean albistiak argitaratu zinu zen, eta gero baitza baseuan, ez, komunitatean eztabaidatxo bat, eta, baina, karo, gauza asko zeren jagaur komentatzeko. Eta, hori lagata, komentatu dugun bezala, baseuan beste notiziatxo bat, PlayStationen zerbitzuerako bideojokoen inguruan. Eta, honek Sonic jarritzen dau bideojoko zerbitzuerako, ez, Games as Service erako bideojokoen bilbidea birplanteatzen, eta Bloombergek esan daben bezala,
olako bi bideojoku atzera bota ditue. Eta hortako bat, zan, ipagarria igual, God of Warren unibertsuan girotutako bideojoku bat. Blue Point Games veteranoa, izan omen da God of Warren bideojokuaren arduraduna, eta hau, igual gogoratuko dozue Demon Souls edo Shadow of the Colossusen remakeak eraman zitsualako. Eta gero bestalde, Days Gone, hemen Erik egongo da, txatian entzuten, Days Goneen oso salia da. Eta Days Gone kaleratzea arduratu zan baita Bend Studio B, zeuan, zerbitzuerako bideojoko batean larian, eta, itxura danez, biak gelditzu egin ditue. Zerbitzuerako, tituluekin jokalariengatik saiatzen die behin eta berriro irabaziak lortzen, ez? Azkenean, mikrotransakzioak edo mikropagoak dituen jokuak izan hori die. Eta, kasu honetan, naiz eta proiektua bertan bera geratu dien, badago albistean alde hon bat, ez dala eskaleratzerik egongo, eta berregituraketarik bezala egongo estudiotan. Azkenean estudio oso potentiak, oso maitxiak bezala deuzke, eta emoten da, beste proiektu batzutan hasiko direla lanian. PlayStation zerbitzuerako bideojokuen munduan, asmoak inibili izan da, azken aldixan nabarmena badakigun bezala, eta komentatu izan dugun bezala, Amazon Primeko zela da, Secret Level serieko kapitulo neko txukunetako bat protagonizatzen da Concord jokua ez duguna ezagutu joku bezala, baina bai telesaieko episodio bezala, berdina pasau esan, ez? De hecho, ez dan berdina, segirten zan, eta aste betian, bi astetara dana atzera bota zeben. Eta milioiak garapen kostu bat eukizeben amaitutako joku bat, itxin behar izan zeban. Eta kasu hortan, Firewalk Studios taldia desagertarazi egin zeban, jokaldi honek. Noiz ateratzen dan, Sonyri konkorren aferak ekarri dion faktura guztia zenbatekoa. Hori da. Interesa daukat jakiteko, horrelako akatz txiki bat, esan daiteken egiteak, ze puntutarainoko prezioa daukan, esan daiteke. Jo, oin gitxi hasi izan, urtetan zenbaki zifra bat, $400 milioi azala. Ikusurre da, hori ez da egize. Ez dakit nuke sartu datu hori, baina esan minutik niola horren bestera heltzen. Baina merki izan izango, ze urte pila bateko garapena auki dugu Concordek. Eta gainera, enpresa erosire egintzun Sonic, gero marketing aspektua, hori ezketu da ez du baina esate duten ez, 400 milioina, neuk komentatzen, goratzen ez neu jarri nula zean, Telegrameko taldean, agian gehi da, baina 200 milioi pasa komentatzen da izan direla. Ez dakit, nik azkenean oso diferentiak izaten dira joku bakoitzaren garapenan dirua, badakigu GTA boste bere garaian 250 milioi ere izan ziela, baina, karo, joku bakoitzaren dimentsioak, ez da eukitzen zer ikusirik. Baina, desde luego, hemen gogo eta indar asko sartuta zeuzkan Sonic, eta sekulako golpia izan zen, hori garbi dago. Eta, Firewalk Studios taldiakin batera, Game as a Service era dedikatzen zen neonkoi enpresa baitza itxi zeben. Orduan, sekulako hori zarraskisa izan zen. Ez bakarrik galdu zeben diruakin, baizik eta gero estudioei egurra monberi izan zotzelako. Eta, hori ez da bai estatu, ez? Ez da bai estatueko goza, baina Concordetik omen dator orko basarreski guzti hori. Eta, proiektu gehiago omen zeren, Game as a Service bezala lanian zebiztenak, azkenean, daukuz aukera begiratzeko, ez? Landerrek egin dauen albistea. Baina, horre, Naughty Dog handixan The Last of Usen multijokalari bat baseuan, tertian, baita aurreko astean me komentago inoan, ez da uste dut, Insomniac Gamesekin azkenean Marvelekin Spider-Man superheroiaren unibertsoko beste olako zerbitzu joko bat baseuan, tertian. Eta momentuz, Bungie Studioan Marathon eta Haven Studioseko Fair Games zerbitzuerako bideojokoa beharrera jarraitzen dabe. Haven Studioseko Jade Raymond garatzaia, ez da pixkatola
Ezagune, ez da. Super Kontatza, ikonikoa. bai, aipatzen dozu, bai, Mhm. askotan, nik egia esan ez dut ezagutzen, baina... Baina, bueno, Assassin's Creedetako Bai. ekoizli izan bere gara izen Aha, Lone aha. batakoak, orduen hortik ezagune da. oso ondo. Baina bai, Bueno, honek bizebe Marathon eta Fair Games ez dugu apenas ezer ikusi, oin urte terdi edo bi trailer Hori da. cinematiko agartu ziren hortik, Concordiagaz batera, de hecho. Baina, ez dugu ikusi besterik. Baina bai, trailer cinematikoak eta gero azkenen momentuan zerbaitetara eta ikusten da ez dela funtzionatzen. Ez pozu montatzen hor jendean aldetik jaipa eta alde horretatik oso ondo funtzionau daben zerbitzu jokua azken aldean, ba izan da Helldivers 2. Bai, Ez dakit horrela benetan be, bai. bai, mikrotransakzioetan hain betia dan, ez? Joku hori, ero hortatik bizi dan, badaki saltze zala 40 euro ingurutan, ez? Bere garaian, etzan joku garestia, maila horretako izateko, baina ez dakit, ez? Ze puntutan haino salmente gaitxik bizirauten daben. Ez, nik uste nahiko oreka hona tope da bela, ez eureitzat, baizik eta publikoantzat. Badeko mikroordainketak, mikroresketak, armak, jantzisek eta lako guztak, ez? Ikusten da... Bai. Ez da izan bat hilabatero atoten da bezala pare bat. Baina gero, doako eduki asko duko be, bai, eta joku eguneratzen doaz, doako eduki horrekaz. Azken finen oreka hori lortu dabe, eta nik uste asmatu da bela, jentie posi dau, jentik horregatzen guzak erosten deuz. Eta joko biziri mantentzi lortu dabe, ja urte betez, a ber, noiz harteltzen da, baina momentuz ondo doa. Eta kostatu zai, montaña rusa bezala bilialako estimementzat. Iruzkin positiboak, handik hilabetera iruzkin oso negatiboak, berriz oso positiboak. Bueno, gero horbe sonin kagada batzu egon dira, ez, tartean. Gauzak egiteko moduan, eta baina bai. Azkenean jendeak ezin da sentidu nabiena da biletia soltatzen, hemen. Zenbia da, etaratzen dabe, eta gano honen noizian men zerbait erosten dut, eta bueno, ba, baina ondo gadiz. Erik ekepatzen dut txatien, por ejemplo, joku hortako jokalarizek ia multisek nahi da bezan, multi jokalarizek. Zekaro, joku horretanak single playera dire. Egitze da, ez teko lasetan izen, oza, license zerbitzu erako joku eta jokalari bakarrantzako bat izan. Naiz eta gero online edukize duki. Life is Strange bakarkakoa zen eta zerbitzu motako jolaza zen. Life is Strange. Kapituloka joaten zian ateratzen ez. Ego baita ere PlayStationeko beste zein da bildurrezkoa dana. Kapitulozka ateratzen juten diana baita ere. Ja, baina, bueno, a ver, kapituloena... Egon espetzetan ekin impacten. Tarteko gauza bat izan leike, ez? Tarteko gauza bat izan leike. Bai. Ez da jokaldi txarra, bez? Saltzen dozu kapituloa merke, jendia gustatzen bajako, jarraitzeko erosten, eta bestela... Hori arrazoia, bai. Baina, bai, ez dakit zehazki hori dan. Baina, karo, ni multigixetan askoz gehiago ulertzen dut. Karo. Baina, ni burunik iten adibidezten da Genshin Impact. Aldo zulo jolastu online, bueno, ez zen multijokalari zen, baina bakarka jolasteko be bideratute dago. Bai, PV bakarrik badago. Azkenien Zelda Breath of the Wild baten klona da, orduen zubakarrik mundu esploretako, da misioak garaitzen eta bar, hori da nahitzeko. Baina, ez tozu topatzen jendea MMO bat bezala? Usto perez aldo zula aukera hori kendu esango neke, lehen bezitola esan. Vale, bitxu. Bueno, batxa adibidea. Vale, eta gero azkeneko izteko pixkate albiste hau, otsailean State of Play aurkezpena badatorrela, ez? Entzuten da, urtero bezala. Eta, bueno, oraindik ez dakigu zehazki, ez? Sonic ez da esan esan. Ez da bezan zebez, betiko lehaz jaso romurren artean Bloodborne entzuten da. Segunotan barriro pipien dabil. Bueno, puestuko naiz. Ja egizetan. Hori da. Vale, gaurko hirugarrengo albisteakin guazte orain, beti bezala euskarazko joko bat ekartzen dugu. Eta esan beharra daukat, batzutan itzulpen hauek pozgarrek izaten diala, zehaztutan euskan jolazak gogoratzen dizkiate. Bueno, azken aldean Josu Igoa bastante entzuten nahiko zeate, itzulpen bastante mordoxkat egiten nahi dalako. Eta ekarri egun joko euskaratuta izan da Sanitarium, 1988ko joko bastante mitikoa, point and click estilokoa. Eta bueno, gogoratu naiz, ikusietenean gaur landarrek goizean gidoia jarri dugunean, esan dut, ostra, Sanitarium, jolas hau izan nun. Oen ez dakit non egongo da. Ikustu daudela, askon etxetik paseana mitiko disko piratatan eta alako gauzotan, ez? Esango nekenik.
gogoratzen naiz jolasakin. Eta kurizo da, ez? Point and click, aventura, grafiko modukoa da. Jolasaren premisa da, lekuta pertsonaia desberdinekin ibilikoa ala, halako beldurrezko jolas, ambientazio beldurrezkoa dauka. Azteken garaiko jainko bat izan gaitezke, neskatila batek gada momentu batzutan, insektoideen aurka bilen ziklope bat, ematen duz daukatela historiak esaten dutenan arabera, elkarren arteko loturarik, baina azkenean, behin bukatuta jolas edo berriz bukatuta, zentzua hartzen du historia guztiak zentzua daukatela, ez? Azken finean erro bat daukatela. Eta pertsonera bakoitzakin bisitatzen dugun toki guztiak, baita ere historia horren orbita hortan sartzen diala. Nola euskaratu du Josu Gigoak? Esan dugun bezala, 1998ko jokoa da, oso zaharra. Scam VM erabilita euskaratu du. Scam VM bere garaian jolas hauek eta hor ejekutatzen zian. VM ipintzen pentsatzen dut makina virtualen bat izango zela. Da tresna bat sortzen dena. Bai, izena, Bai, azkenean da, DOSBox estiloko gauza bat, baina hitzen dena joku batzuk adaptatu motor konkretu baten dako, eta dare olako joku klasiko piloa jolasteko aukeria daukazu. Vale, erronkak puzzleekin da dauzkate, aventura grafikoa da, baina, jolas hauek askotan puzzleekin izaten zituzten erronkak. Baita ere, hitz egiteko desafioren bate badao jolasen zehar, eta gainera, Josuk hartu duen lana izan da, erronka hauek euskeraz egiteko moldatzeko lana. Ze azken finean askotan, puzzle horiek hizkuntzan ingeleserako prestatuta goten dira, eta itzulpen hori euskerara egitea ez da bat ere erraza izaten, puzzle kutsu hori mantendu dezan, ez? Eta eros softwarearekin ere, bere erronkak izan ditu Josuk, ze berak albiztean aipatzen digunez, softwarean aldaketak, Scam BOM horretan aldaketak egin behar izan ditu, itzulpen hau egiteko. Eta... Baina ez, hori, eskatuen bala repositori izan ez, GitHuben edo lokesean aldatzeko, ezin bala lortu edo lako zozer. Eta hori horren zain egon dela, baina bai, lan ekstra hori indabela ez, jokue benetan euskeraz egoteko. Beira, Josuri gure partetik eskerrak, jolas oso mitiko bat ekarri dulako euskaratuta. Gainera, aventura grafikoak lander asko ez ditugu eukiko euskaratuta, ez? Esango nuke. Ez, baten badau, ganera neko barretxe bat, por ejemplo, Clothesline, zala alako game jam batetik urtesan aventura grafiko bat eta. Baina ez teko guz asko, da, karo, azken dire joku testu pila egiznak, histori sakona. Normalean dauzke script pila bat, pasada bat. Bai. Hori da. Ordu benetan eskartzeko, bai, alako oso zera goti gure eskuntzan joa, ezken pinen. Bai, eta esan dugu bezala, jolas mitikoa, Landar esan du, jende pila batena, bat ja adin badaukaguna, ez, Landar? Gaztetxoena segurazki ez, baina askoren etxetik pasatzen zen jolasa, sanitario ikusi detenean, segituan etorri zaik gogora, orain Twitchetik ikusten nahi zatenak, daukazuten irudi hori, tipo bat goroian zegoela pareta jotzen buruakin, eta hori markatuta geratu zitzaidan. Txikia zeharean ezatezu baino, tipo hori zertan nahi da, ez? Baina, eta hori, ekarri azue euskaratzeaz gainera eskertzea, nire partetik bintzat, memoria hori ikartzea. Bere garaikoa. Jolas ez naiz ez zerre jordatzen, baina zerrez. Ez bada irudi hori pareta jotzen bezala, baina... Segurunek hasik eratik, ni betxete joku honetan, hasikerako partiden buelta pare bat ebon, eta hori zten eman, aurrera etxie, larra izatesan niretzat. Bai, eta ez dakit garai hartan Lander gaztelaniaz egongo zen edo ez? Nau, seguro egiz izan. Ni garai hartan inglesez jolas bajartzen ziazun, eta, oso ondo, baina burrengo jolasa. Asko jolasten dituan, estilo ontarikoak eta justo sanitarium ez neba jolastu. Baina oso salia izan naiz eta ez dakit. Garai hortako pila bat pasatu izan ditut. Eta orduan pixkate gogua piztu doz, bai. Probatzeko.
bueno, beste jolas bat zea lapikora eta Josu, Hori da. jarraitu horrela erritmo hontan guretzat Hori betzat da. kuston albistea diata. 187 joko euskeraz, ja. Ja. Ja, laster Bueno, berrun esango lagoaz, zera. Badabiz beste proiektu batzuk horre Hori da. pipilean, osea, que apurka helduko gara. Bai, Tope. Eta jende berria gehitzen nahi da gainera. Bai. Itzulpenetara, así que albiste ona. Ez gara Hori da, kexatzen. Inok interesa badeko, gameratzeko talde orokorra dagoen moduen, berbaitzeko, bideojokuri buruz eztabaidatzeko, badekogu baitze beste bat, itzulpenetara bideratute, laguntziskatzeko edo egin dugu zen gauzak aurkezteko. Orduen inok interesa aukin ezkero, jokuren bat itzultzeko, mitikoren bat, barriren bat, baiteko aukeri gure etortzeko, da, bueno, laguntza hori edo babes hori emote saiatuko gara, bentzet. Hori da, beti indezaizute korreo bat idatzi gamerauntzia@bulegoa.eus edo baitare talde orokorren gamerauntzen Bai. Telegramiko talde orokorren sartu eta galdetu. Itzultzaien taldera Errezena, bai. eta guk sartuko zaituztegu. Errezena taldean sartu eta eskatu zuzerian eta listo. Hori da. Hori zea, eta bueno, nik uste dut honegaz, ordutxuet paseta darogu, Bai, zuitzenak argi egon da, ez, baina denbori hartu esko azkenien. Hola izaten da, bai. Arrazoia zeukozun eta baita zertu hau. Bueno, eskerrik asko, entzuten egon zaten guztiei, komentatzen egon zaten guztiei, eta entzungo gaitxuzuen guztiei. Eta honekin, datorren astera arte, ia zer ekartzen dozkun, geratzen jakon egunek, eta komentatuko dugu. Hori da, zerek asko ondo begi. Ezkerrik asko taldo zei, agur. Ale, atzaldeon.